eta aipatu dituzuen konponbideen, konponbide asko daude, edo, sasi konponbideak, erdi konponbideak, ez dago ezer perfekturik. Batzuk, igual, kategoria esatu ditugu, legedia aldatu, edo politikan influentzia izan eta zeo zer egin, aipatutakoa, Azpeitian, zuk aipatutakoa, etxe bizitza, zuk aipatutakoa Frantziak dena, legearen aldetik. Gero aipatu duzue iniziatiba pribatuak, zuen kasua dena adibidez, etxebizitza kooperatiboa. Ez dakit, ezagutzen duzuen etxebizitza kooperatiboaren modeloa, gutxi gara bera edo... Ez? Asko ez. Epatu nahi duzue zelan den 2 minututa? Bai. Bai? Bai. Edo, Epatu. Berez, etxebizitza kooperatibaren modeloa da elkarrekin ondu eraikin bat edo etxebizitza bat edo espazio gehiago behar direnak erosteko, eta formatua da kooperatiba bat erabilera lagapenarena. Zuk egiten zara kooperatibako bazkidea eta jartzen duzu aportazio bat, eta izan alda erostea espazio hori, edo depende zein lekutan ja daude sareak etxebizitza kooperatibenak, orduan zu bazkidetzan ez duzu egin behar erosketaren partea, baina gaur egun hemen adibidez Bizkaian daude 3 proiektu bakarrik, orduan da hastear dagoen gauza bat, orduan egiten duzu sortu kooperatiba, figura legala, eta da erabilera lagapenekoa. Zu gero, zara horren erabiltzailea, eta asanbladan erabakitzen duzu nola kudeatu, bai espazioaren erabilera, ez motatako espazioak sortu baitan, edo eginda baldin badagoia, nola erabili. Horrek esan nahi du enfrentatzen zarela zenbait kontuetara, bai komunitateko adostasunera, eta baita ere depende zen motatako errekin eta dana, hipotekaren faktorea jarraitzen du bertan egoten, baina ereduak jarraitzen du behin hipoteka ordainduta. Orduan momentu honetan badaude espazioak amaitu diranak ordaintzen, non ja funtzionatzen du alokairu sozial baten moduan, baina autopromozion, herritarrak eratua, eta ez ego instituzio. Más o menos, Ez. Ez dut ikusten irtenbide moduan, behintzat lurra dagoen prezioekin, baina egia da ja aldez aurretik eginda daudenak, edo leku batzuetan udaletxeek igual zezino bat egiten dute lurrarena, eta orduan pertsonek ez dute hainbestelako diru sarrera jarri behar, edo hipoteka beste modukoa da. Baina, txipaldaketa da bai, bazkideok ez garela jabeak. Kooperatiba da lekuaren jabeak. Eta gu gara erabiltzaileak. Murgian derrota bat zen, Murgian. Murgian dago beste da. Posibilidad ez guk ezagutzen dugu bate mendatan, beste bate Gordesola, eta gurea dago Zupela. Eta gero Araban dago... Araban eta Nafarroan, bebai... Nafarroan bebai... Hausin hitza normalean da honen... como popularrena, hausin edo etxe bizitza kooperatibo. Bai, ez da, estatu mailan badauz batzuk, komo famatuagoak, eraikin oso bat, Bartzelona, Madrilen, hemen baino gehiago. Eskerrik asko. Hori beste aukera bat da, eta ni gaur aurkeztu nahi dudana da etxe bizitza kooperatiboen antzeko modelo bat, baina igual bizkat lehenago aipatu ditudan egoera hauek kontuan izan da,
berezitasun batzuk dituenak nire ustez interesgarriak direnak. Eta oro har, helburua nire ikuspuntutik gutxienez izango litzateke hori zubiak eraikitzea, ez? Gaur egun dugun egoeratik komunalen ekonomia batera. Eta hori Josebak aipatzen zuena, ez? Azkenean, hemen herri lurrak kudeatzen dituen lurrak dira herriaren lurrak, herri komunala, eta hor parte hartzen duten auzokideek, pertsonak, dira jabeak, agintariak, erabakiak hartzen dituztenak era kolektiba, eta baita ere hortik lotzen dena, ekoizten dena, hori disfrutatzen dituzten personak dira haiek. Ezakit zer gehiago komunalei buruz, zer gehiago gehitu nahi aldu zuen herri lurrekoek edo. Igual hitza komunalak handia da. Hemen dagoena da lur horiek, dorsai horiek daude udalaren izenean. Bai. Udalak ez dauka gaitasunik kudeatzeko, eta horretako sortu genduen elkarte txiki bat laguntzeko asmoz. Baina ez da, komunala ulertzen da, dagoenean una junta de gobierno, exactamente. Uste dute Nafarroan eta Araban desente daudela, baina Gipuzkoa eta Bizkaian oso gutxi, eta orduan izan beharko ziren lur batzuk daukela aukeratutako junta bat, eta jabea bezala, hori uste dute 2 urtean behin renovatzen da, eta hori, jabea bezala aktuatzen du, baina guztion probetxorako ez dira, bazkide dire herri osoa. Hori da komunala propiamente, baina kaso hemen ez da juntarik, elkarte txiki bat, eta ezer gutxi egiten da, ojala. Momentuz oso humila da, oso egitasmo oso txikia. Bai, justo aipatzen duzuna da, ni lehen aipatzen nuela gure egoeran sistema legal baten barnean gaude, eta historia batean, historikoki gertatu da komunalak privatizatu egin direla, eta ez dakit hori atxeran zioaterik dagoen, espero baietz, baina hori da egoera, horrekin jolastu behar dugu. Eta ni batzutan honetaz etxe egitean, pertsona batzuk izan didate, bai, zuk etxebitza komunalak esaten, ez dira benetazko komunalak, ez dira, inoiz ez dira izango Jesusek aipatzen zituen honak bezalako. Batzutan ere izan dut komunal sintetikoak edo, gure sistema legalean komunalen itxura duten zehozer. Izatez kooperatibak ere, antxeko zehozer izan daitezke, ez? Hortik doa helburua. Eta beraz, estrategia, aurkezten dudan etxebizitza komunal hauek aurrera emateko estrategia, egoera kontutan izan da, eskaitzen du alde batetik inbertsioa egiteko aukera, esan bezala oso ohituta gaude, gure aurrezkiak, inbertsioak etxebitzan egitera, guk esaten dugu, hori hola izan da, onartzen dugu, gustuko izan da, ala ez, berdin zaigu, baina aukera hori eskaini nahi dugu. Bestetik, esan bezala, sistema legala hori da, ez dugu aldatu nahi, ez dugu borrakatu nahi, onartu egiten dugu. Hori da daukaguna. Forma legal batzuk, eta funtzionatzeko era batzuk, horrengo kontra ez dugu borrakatu nahi. Eta estrategia ere badare, nire ustez gutxienez, empoderantea, ez? Igual ez da sistemikoki holan gauzak aldatzeko kapasa, baina, bai ematen du aukera, talde txikiei edo ertainei gauzak mugitzen hasteko. Igual kooperatibek egiten duten era antzeko batean. Gero ikusiko dugu, aldetegia hortik doa. Aldetegiarekin ikusi ahal izango dugu, adibidez hemen batu garenok zer genezake. Eta, bai, esan bezala, helburua hori da, ez? Jabetza pribatutik jabetza komunal batera igarotzea.